urteia da, Fermin, Black is Beltza estrenatu zenetik. 2018an. Zein zoragarria izan zen, hunkigarria benetan. Eta zuk dagoeneko buruan zenuen bigarren atala egin nahi zenuela, baina elkarrizketetan ez zenuen ezer ere esaten. Gogoratzen naiz, nola komentatu zenidan, 2014 urtean, Mexikon, Guadalajaran zinela, komika aurkezten, lagun batek esan zizula, Fermin. Orain, jakin egin behar dugu, zer gertatzen den Ainoarekin. Bai, hori izugarria izan zen, Chris Trombon izan zelako eta Guadalajaran gau batean irakurri eta hurrengo gunean. Fermin, orain jakin behar dugu, Manes eta Amandaren alabaren historioa. Orduan imagina ezazu, 8 urte beranduago, deitu nionean esateko, aizu, orain badator Ainoaren historia. Hala eta guztiz ere, pelikula hau erabat zeharkatuta dago Inigo Nereanariaren heriotzaren gandik. Beraz, film hau berari eskainita dago. Zinela, bizitza triste derra, hemen jarraitzen dugu zagarroien antzera, sortasunaren estenak, berdin hotza epela, argitasun gutxigo eguzkiaz da berbera, jada urte bat joan zinela, bizitza triste derra, rantzerak mingaria bilakatu direla, minortonua nagusi hasiera maiera, Albuquerque kantua basa mortuan hileta, jada urte bat joan zinela, bizitza triste derra, hemen jarraitzen dugu zagarroien antzera, zure eredua bide da izardistiratxu bat, zure eredua bide laster artean aia, laster artean aia. Zure eredua izardistiratxua da, zu txiki itxasonetan bidea, zure eredua izardistiratxua da, zu txiki itxasonetan bidea. Bizitza zera den, bizitza zera burua den, bizitza zera den, bizitza zera burua den. Zure eredua izardistiratxua da, zu txiki itxasonetan bidea, zure eredua izardistiratxua da, zu txiki itxasonetan bidea. Abenduaren 17an, Bilboko kafe antzokian eskaini zenioten kontzertura. Haze katarsia, Fermin. Zenbat malko eta zenbat besarkada. Bizitzaren ospakizun ederra nahiaren omenez egin zenutena. Eta zu dagoeneko bazen biltzan Arkaizkanorekin gidoia idazten. Bai, urte horretan Arkaizkano konplize haundia nire ondoan ibili zen, hor etxeko sukaldean, eta bukatu genuenean lehenengo ezurdura beste gidoilari handi bati deitu genion gurekin batera aritzeko, Isa Kanpuri. Horretaz aparte ere, beste bi gidoi analista ibili ziren ondoan geneukan gidoia disekzionatzen. Horiek izan ziren Katxalen Miner eta Natalia de Ancos. Horrela hasi ginen modu oso naturalean, egia esan jarraikortasun batean, eta beti ere berak oso garbi zeukalarik nondik abiatu behar genuen, eta Ainoa izango zela protagonista, eta orduan egia esan ez da zaila Ferminen ondoan lana egitea, lanaren zati handiena berak ja buruan duelako. Ez orduan gehiago izaten da askotan antolatzea hori, kimatzen saiatzea kimatu ezin dena, eta gero bidean sorpresak topatzea ere bai, ez? Eta pixkat elkar harritzea, elkar zirikatzea, eta lehenbizikoa hala izan bazen, bigarren aldi honetan bi aldiz gustagarriago ezagutzen genuelako elkar oso ondo, ezagutzen dugulako eta badugulako baita ere elkar xirikatzeko nahikoa konfiantza.
He trabajado el guión junto a Fermín y Arcaiz y hemos escrito la fascinante historia de Ainhoa, una mujer mestiza que va descubriendo su identidad a medida que asiste a hechos clave de finales de los 80. Al principio asiste a ellos y luego participa de forma muy activa. La película es un viaje emocional que va más allá del entretenimiento, que lleva un mensaje crítico y concibe la cultura como elemento transformador para educar a las sociedades, promover los derechos humanos y culturales y sociales y el empoderamiento de la mujer. Vas tindre la sort de poder llegir el guió de la primera versió de Black is Belcha ja en el 2011, només acabar de fer la sèrie Next Music Station pels països àrabs en Fermín, que jo no sé com li va donar temps, mentre estaven rodant per ahí, anar pensant en Black is Belcha i encara fer Zuloac, que la van fer en el 2012. Em va passar el guió per a que li fera una lectura crítica i per tant vas tindre aquesta sort. I després, en la segona part, també he fet una lectura, un anàlisi crític del guió i no vaig a fer-vos un spoiler, però m'ha agradat molt, igual que em va agradar molt de la primera part, les dones que apareixen tant en la primera part com en la segona, que són dones fortes, valentes, actives, activistes i que trien la seva vida i la seva sexualitat i la disfruten. Gidoia eta gero, finantziazioa bilatzera ekin zenioten. Baina nola arraio konbentzitu zenuen Jone berriz ere animaziozko film bat egiteko? Aurreko filma bukatu genuenean, Fermin esan nion beste animaziozko filma bat ez nuela egin nahi. Baina gero egia esan bera erakutsi zidanean proiektua eta irakurri nuenean berriz ere maitemendu nintzen historiaz, kontatu behar genuen historiaz. Gero Inigoren heriotza etorri zen eta argi izan nuen proiektu hau burutu egin behar genuela. Modu batez esateko pelikula hau egitea, Inigori omenaldia egiteaz aparte, guretzako terapia moduko bat izan da. Arkitektura finantziero eraikitzea, olako proiektu handi batean oso gauza zaila da. Eta aurrekaria genuen, aurreko pelikularekin pentsatzen genuen errezagoa izango litzatekeela, baina ez da pentsatu ere, ez da hola izan. Baina proiektua nola gorpuzten den ikustea izugarria da. Aurrerapen txiki bakoitzarekin festa badelako. Lehen esan duzu, lantalde berdinak animatzen zintuela bigarren filma egitera, beraiek preseudela. Eta atal gehienetan pertsona berdinak ibili dira lanean. Niri hau zoragarria iruditzen zait, Fermin. Bai, zoragarria da. Esan behar dena da, beti azpimarratzen duguna. Gure marka dela lantaldea. Eta lantaldearen indarraren bidez, lortzen ditugula gauza guztiak. Aurre ekoizpenean batez ere, hortxe aritu dira iaia, aurreko pelikulan aritu ziren berdinak. Diseinutik postprodukzio arte, 24 irudi segunduko landu ditugu eta zango dugu, lortu dugun emaitz amets hau, benetan ederra izan da. Havent vist el resultat de la primera pel·lícula, pots veure detalls que tu milloraries o coses que potser has complicat massa en un disseny i que després a nivell d'animació o d'expressió no funciona. Aleshores, la referència de la primera pel·lícula jo crec que ens ha ajudat molt a optimitzar la feina que fèiem en el disseny dels següents personatges, dels de la segona película. Estoy haciendo los personajes junto a Josep Oms. Yo normalmente trabajo con acuarela y lápiz, aunque ahora estoy haciendo ilustración digital, ya que tenemos una dirección clara de estilo que venía dada de la primera película. Aún así estoy intentando darle a cada personaje una personalidad propia. Trabajar con los personajes de esta película son personajes de finales de los 80 y de alguna manera me está haciendo partícipe de sus luchas y estoy viajando a aquella época a través de las ilustraciones. Lehenengo pelikulan egia da oso prest agertu nintzela, zen ni zamain nintzen Fermin editu ziona eta esan ziona, aizu Fermin, nik hortan jolastu nahi dut. Eta oraingoan, holakorik ezpada izan ere, orain bai Ferminek berak deitu zian, zea batzuk egiteko, pertsonaiei batzuen diseinuak edo egiteko. Ya nos conocíamos mucho de la primera película, Fermín y yo, y los dos éramos jóvenes en los años 80.
Los años 60 era nuestra ilusión, nuestra fantasía, pero nos había pillado muy críos. Y los 80 es lo que sí hemos vivido. De hecho, cuando estábamos haciendo la película, a mí me sorprendía que cosas que yo tenía como recientísimas ya tenía muchos años. Y esa es una experiencia muy rara. Muy rara ver tu juventud como algo lejano. Pero claro, la he vivido muy... En la película veo reflejadas muchas cosas que he vivido en esos años. Me gustó mucho la experiencia de la película, pero esta además me toca más. Como en el caso de la anterior película, me he encargado yo de gestionar, dirigir y hacer parte de los decorados. Hemos mantenido el equipo que trabajamos en la película anterior, pues aparte de mí, pues Ángel Espinosa, Jorge Madejón, Ekaitz Aguirre, pero para esta hemos incorporado sobre todo a Mikel Arroyo, ¿no? Modelador 3D, que se ha dedicado a realizar los decorados que tenían que ver con interior, se ha dedicado a modelarlos en 3D para luego darles un tratamiento más pictórico, más cercano al resto de la película. Aurreneko filman nik bizien ez nituen propak diseinatu behar nituelako, 60. hamarkadako propak, ez? Gaina estatu batuetan gertatzen ziranak, eta pixka bat dokumentatze hori niretzako da prop diseinatzaile izatearen gauzarik garrantzitsuena. Kulturalki eta artistikoki gauza pila bat ikasten dituzu, eta oso interesgarria da beti dokumentazio lan hori. Gero marrazketere asko gustatzen zaizu, baina dokumentatzea oso atsegina da. Eta bigarren film honetan, 80. hamarkadan gertatzen denez, gainera nik bizitako gauzak diseinatu behar ditudanez, oso gogo eta atseginak ekartzen dizkizu. Eta oso polita izan da. Bigarren mailako pertsonoiak eta estren kokapena egin behar izan dut. Bat plano egin ditut. Gero ere kartel batzuen moldaketa ere. 80. hamarkadako kartel batzuk Euskal Herrian ateratzen direnak, eta gero Beiruten ere. Beiruteko bat gainera han egon nintzenez ilusio asko egin dit. Ya trabajamos en la última película de Fermín. Concretamente trabajamos el material fotográfico que hacía el protagonista que se llamaba Manex y que daba testimonio gráfico de la época en la que sucedía la película a finales de los años 60. Aplicamos un tratamiento artístico en blanco y negro que servía de contrapunto con la animación en color de la película y contrastaba muy bien, ¿no?, con el realismo que había. Entonces, ahora vamos a aplicar un tratamiento parecido, pero desde la mirada de Ainhoa. Sí, lo que pasa que la época en la que transcurre son los años 80 a finales de la Guerra Fría. Animazioan ordea, aurreko filmeko Argentinako estudio berdinarekin aritu zarete lanean oraingoan, baina Euskal Herrian lotura estudioarekin. Bai, Argentinakoa, ondo esan duzun bezala, Draftunekoekin aritu gara. Rosarion dagoen kokatuta estudio bat, aurreko pelikulan izan genuen esperientzia oso ona izan zen, eta pelikula honetan koprodukzioan sartu dira. El proyecto nos llega nuevamente a través de Fermín, una persona a la cual lo considero un amigo. Lo conocimos a él en Black is Belsa 1 y para ese entonces tuvimos el desafío de hacer cierta cantidad de animación y todo lo que es el render y el 3D de esa película. Hoy para esta película tuvimos un desafío aún mucho más grande. Nos propuso coproducir y dejar de hacer servicio y para nosotros eso fue algo totalmente nuevo. Para esta película fueron 48 minutos de animación, lo cual ya era un desafío muy grande. Teníamos que empatar y a su vez superar lo que habíamos hecho en la anterior producción. Desde mi adolescencia yo soy un fanático de Cortatu y que vengo de una familia republicana española, con lo cual me puso absolutamente contento poder participar como coproductor argentino de la película y poder coordinar desde Argentina la animación, la grabación de actores argentinos y bueno, ser parte de una película de animación que cuenta una historia necesaria de nuestros tiempos y que además se habla en vasco. Eta Euskal Herrikoa, aurreko pelikulan loturara joan nintzen, Juanba Bereziterirekin hitz egitera aurkoaren bila, ez? Bera baita Euskal Herriko animazioaren aita bitxia. Pelikula egiten ari ginen bitartean, hil egin zen. Orduan, pelikula berari eskaini genion. Bai, gogoratzen naiz. Lehenengo filma bere esaldi batekin amaitzen zen. Animazioa erresistentziarik eta bat da. Hori da.
Eta alaxe da, gainera. Horregatik, orain bigarren pelikula, Donostian dagoen lotura estudioan Miren Berasategi, Juanma Berasategiren alabak zuzentzen duen estudioan lan egitea zerbait oso handia izan da. Erraldoien historio bat. Ni Blakiz Beltza bi Ainoa ekoizpenean ekoizpen zuzendaria naiz, eta eman dit aukera profesionalki barru-barrutik filma ezagutzeko, eta lortu dut baita nire parte izatea, ez? Ez da zerbitzu huts bat izan, baizik eta nik ere pelikulan parte hartze handia izan dut, eta oso garrantzitsua izan da niretzat. Hori profesionalki eta personalki esan, bai Jone Unanoak eta Fermin Muguruzak emandako arlo profesionalean edo personalean emandako tratua txapelak entzekoa dela, eta uste dudala film honetatik arlo profesional alde batera utzita, personalean bi lagun eramango ditu dela, ez? Fermin ni oso gazte nintzela ezagutu nun, eta berekin ja lanean hasi nintzen, eta gauz pila egin ditut berekin, ez? Egon dure garaiak gero bakoitzak bere bidea izan duela, nik animazio bidea hartu nun, berak beranduago, baina azkenean berriro elkartu gara bide berdinean, eta berekin komentatu nun, ez? Nork esango zigun orain dela 30 urteia, azkenean gure bideak elkartuko zela berriz marrazkibizunak egiten. Erabilitugu proiektu honetan hiru animazio teknika mota, ez? Bada kutauta, ez? Erabili dugu kutauta da gutxi gora bera 3D eta 2D erdi bitartean dagoen teknika bat, eta da personaia egiten dugu panpin moduan diseinatzen dugu, piezaz pieza, eta jartzen dizkiogu hori. Nolabait espresibidade guztia, ahoak, begiak, espresiboki lantzen dugu animatzaileak material guzti hori eukitzeko, esku mugimenduak eta baita ere, eta orduan gero funtzionatzen dugu piezak mugitzen. Horrek ez du esan nahi, plano bakoitzaren arabera, batzutan marraztu ez behar denik, ez? Batzutan marraztu behar da. Gero hurrengo teknika erabili duguna da animazio tradizionala, bide animazio tradizionala, eta hori erabili dugu gehien bat akziozko ekintzetarako, ez? Aproposagoa da, animatzaileantzako berantzako ere, kutautak baditu bere limitazioak, eta orduan, bide horrek tradizionalen egiteak lan gehiago da, porque frame landu behar dugu, marrazki bakoitza marraztu behar da, baina egokiagoa da, ez? Beste teknika bat erabili duguna da, 3Dea, eta hori da pixkat, kotxeak, trenak, itxasontziak eta gruak eta mekanikoak dien gauza guztiak mugimendurako aproposagoa delako, ez? Elkarlana Ferminekin oso erosoa sentitu naiz, ez? Zeren oso importantea da Ferminek oso garbi zeukan pelikularen estruktura eta zer nahi zuen kontatu, ez? Eta kontakizun hori argi niri trasladatzea oso lagungarri izan da, ez? Zentzu horretan, gero nik animatzailei, nolabait animatzaileak kudeatzeko gauzak argi ekitzea, zuzendariak argi ekitzea, niri asko erraztu dit, ez? Kasu honetan lana, ez? Imanol eta Ferminekin batea deskribapenetan laguntzen egon dunaz, biei eskuak botatzen aldun guztien egia esan. Eta, lehenik eta behin esan behar dut, prozesu oso luzia izan dela, eta neurri batean esango nuke garrantzitsuenetako bat, hemengo lana bideratzeko. Prozesu honetan asko harritu ditena da Ferminen gaitasuna, ez? Nola beak bere buruan dakan pelikula osua, buruan, eta hori oso motibatzaile izan dela. Nire parte hartzean filman, pixkat denetarik egitea izan da. Ni pertsona pixkat polifazetikoa naiz, denetarik egiten dut taldean. Talde giroa eske oso ona da, denok egiten dugu pixkat denetarik, eta nik hori egon naiz, pixkat Josebarekin, pixkat Danirekin, pixkat Aitorrekin, Holmesek espresioak egiten ere egon naiz, eske denetarik egiten dugu guztiok. Hau bai,
Batipat aurkituten desberdintasuna guain hartin duten lanarekin aurrentzako animazio izan da animazioa pixkat jasoagoa izan behar duela. Izan da posak hainbeste esageratu gabe pixkat gehiago neurtu. Poseak eta antizipazioak eta teknika generalian. Ni pelikula honetan nago editore bezala alde batetik eta bestetik konposizio digital zuzendari bezala. Eta ni hasi nintzen Ferminekin 2020an, hori, beak ekarri zin storyboarda, diala aurreneko irudi horiek, eta horrekin hasi ginen prestatzen aurreneko edizioa, nondik hastean ja pelikulai pixkat forma ematen da biharrezkoa, gero ja animazioa prestatzeko, backgroundak prestatzeko, eta gero beste aldetik konposizio digitala dela, nahi gehiena gustatzen zaiten zatia, bai zati artistikoena edo ite deula azkenean guri pasatzeizkigu alde batetik animazioak, beste aldetik backgroundak, eta orduan ni Josebakin batea ibili geha sartzeitugu pertsonaiak backgroundan gainean, integratzeitugu eta emateio pixkat bizitza horrei, ezta? No pasa nada, tranquilo, que estamos ya con la coca también, Hay que ver cómo arreglamos lo de la tonalada de Irún. Berriro ere, haze antzesle talde izugarria. Sekulako gaitasuna duzu jendea erakartzeko Blackish Beltzara, benetan. Eta antzesloiek nola ematen dioten bizitza pertsonaiei, horrekin bai gozatzen dudala. Kaixo, Maria Kruxan naiz, aktoresa, Blackish Beltzan Amandaren ahotsa jarri zuena, eta oraingo honetan Amandaren alabaren ahotsa jartzen ari naiz, Ainoarena. Netzat prozesu hau izugarri politia izaten ari da. Gauza asko ditut aman komunean Ainoarekin. Adibidez, bera euskaldun kubatarra da, ni euskaldun granadakoa naiz, beraz, badakit zer den kulturanistazuna. Eta hortaz gain, Ainoarekin ditut hainbat gauza aman komunean bere izateko eran. Nik esaten da bezala, gauza askotan Ainoa bezala jokatuko nuke. Berak dauka injustiziaren kontrako borroka irmoa, oso emozionala da, eta nola ez, beltza izateren arrotasuna. Beraz nik uste guzti horrek ematen diola sinesgarritasuna ahotsa jartzeazko momentuen, ez, une magikoak sortzen. Beraz hoxe, Ainoak gehiago behar ditugu mundu honetan. Apa! Sí, ya cuadramos. Y me va a enseñar holandés. Nik egiten dodan pertsonajea Josune da, egineko kasetaria, oso neskalaia, maja, 80. hamarkadakoa, torturatua izan dana, atxilotua eta torturatua. Bizkarrean daramatza markak oraindik, eta egiten da Ainoaren oso laguna. Eta azkenean, abentura honetan, pelikulan zehar batera egoten dira, abentura pilo bat biziko dira batera, eta, gustora, etxean moduan ibili naiz pertsonajea egiten, eta oso ondo pasatu dut. Ni Beirutera joango naiz zurekin, baina gero zuk Kabulera lagundu beharko didazu. Egon ginen Arriagan Amakuraia egiten, eta nekok izan sostan, obran zehar, izan sostan, Fermin Muguruza dago lehenengo hilaran. Pero me fastidio, me cago en la leche. Oso urduri jarri nintzen zen, ni Fermin Muguruzan kortatun eta negorreko fanamorratu izanaz betidanik. Eta ni gainera hor Amakuraian abestu egin behar nuen. Eta abestu behar nuen justo Ferminen parean. Orduan jarri nintzen oso urduri. Baina, posik eta gero hortik aste betera, ez dakit zenbatera Ferminek dituzuz eztan. Eneko egizazuztan, Ferminek ditzuko zaitzu lan bat eskaintzeko, Ainoa egiteko pelikula. Eta justa jarri nintzen urduri, etxian egon nintzen. Korrika batian leku batetik bestera, urduri, eta Ferminek dituzuztan, eta, kriston ilusioa. Amakuraiakin zerikusia daukazen Mikel da tipo oso beroa, oso pasionala, bere printzipioak oso finkatuta ditu, eta eztabaida dauzka Diegorekin, Enekok egiten duen papelarekin, eta Mikel injustizia dagoen lekuan, beti dago hor laguntzeko prest. Eta Diego orain dago beste puntu batetan, pixka pakesalea da, Mikel ere bai, baina Mikel da pixkat aho beroagoa, oso pasionala. Nola aldatzen diren gauza kamara da? Diegoren pertsonaia antzestean izan da laburra, baina izan da sakona ere bai, ez da era berean. Alde batetik garaiagatik, 80. hamarkada, Iruñean, ni erdi Iruñarra naiz eta 80. hamarkada nuen zapaldunik. Eta orduan giro horretan sartzea, horrek suposatzen duen guztiarekin, zeuden borroka desberdin guztiekin, zegoen kontsumo mailarekin, berdeskubritze mailarekin, ikaragarria izan da, ezta? Diego bereziki interesgarri iruditu zitzaidan, gidoian, islatzen duelako pixkat, garai hartan, momentu hartan, ernatzen ari zen ere ikuspuntu kritiko bat,
kontraesankorra batzuetan, ez? Duen kontraesan hori ez dela kontraesana bakarrik, ez? Dela ere eraldaketa bat eta garai hartako ere galdera ikurren islada bat. Ezagutzen duan lehenengo beltza zara euskaraz dakiena. Hizkuntza txikik handi egiten gaituztek, esaldiak iruditzen zitzaidan laburbiltzen zuela, ez? Eta gehiago handia izeneko pelikula batekin gainera, momentu hartan sentitzen nuena, ez? Pelikula hura egin aurretik hainbat eta hainbat jendek esan zidan, euskara zinema egiteak bazeukala zapaia, beste aukera batzuk nituelako justu momentu hartan, espainolez egiteko pelikulak. Iruditu zitzaidan muturrean eman geniela, ez? Hala pentsatzen dutenei, ez sariak irabazi genituelako, baizik eta ikusi genuelako gai ginela kanpoan ere gure hizkuntza txiki eta zapalduan eta txikitu horretan gauza handiak egiteko. Hizkuntza txikiek erraldoi egiten gaituzte. Nire pertsonaiari buruz pentsatzerakoan etortzen zait Joseba Sargiunandiaren liburua. Moroak gara belaino artean. Eta liburu hura irakurri eta nik halako mundu bat imaginatu dut edo, hau da, egia da, Euskaldunak moroak girela belaino artean. Eta orduan, Hamid Euskal Moro edo Moro Euskaldun bat bezala ikusten dut eta badugu zerbait aman komuna. Gure tragedia, baina baita ere agian bizi indar horretan. Talo lahon, epsoraha, yalla, yalla! Nik nire irudimenean neukan euskal libaniar bat interpretatu dut, eta gero esaldi batzuk arabieraz botatzea oso divertigarria izan zen, ze irakasle oso fin bat izan un ondoan, eta hor aritu ginean albezin ondo, eta zergatik ez, libaniarrak euskeraz. Lasaiago, gerraren amaiera negoziatzen ari dira. Gerratea bizi izan duen emakumezko honek, gainera gorputza dantzari matxuratu bat bihurtu den emakumezko honek, horrelako maitasun eta bizipoza adierazteak esperantza ekartzen digula guztioi. Arabiar kultura, betidanik jaso izan dut etxean eta Irun bezalako herri baten aniztasun asko dago eta asko tokatzen zen gainera bertako jendearekin eta harremanetan eta jartzea. Eta, azkenean ni euskalduna sentitzen naiz, baina badakit ere nondi natorren eta niretzako altxor bada baita ere arabiera mantentzea eta arabierarekin baita ere zubilan hori egiteko. Filmearen inguruan egia esan oso divertigarria izan da. Eta hor ere ikusten da, azkenen arabiar hizkuntzak ere nolako lotura izan duen, bertako aktoreekin, ahoskera ere nola esaten duten, eta hori ere zuzentzeko ere izan da oso aberesgarria. Salam aleikum, I'm Igor. La historia es que ella sale en una foto con la camiseta de Black is Belza y entonces aparecéis todos los de La Casa de Papel, ¿no? Sí. Entonces... Y estábamos en una cena y me dice, yo quiero esa camiseta. Le digo, yo te consigo una, no te preocupes. Entonces, claro, me contacté con Fermín y me dijo, oye, yo tengo un papel aquí, ¿tú crees que Darko podría hacer de ruso en Black is Belza? Yo le voy a preguntar, anda todo liado, pero a ver... Black is Belza, madre mía, tú ya sabes que yo no creo en la casualidad. Todo pasa por algo, de verdad, Un día me llamó Itziar y me dijo, oye, Darko, un amigo mío que no sé si lo conoces, Fermín Muguruza, y digo, ¿cómo lo voy a conocer a Fermín Muguruza? En mi mundo es una leyenda. How many times have I told you the same story, dear? De repente se empiezan a conectar todas las cosas, ¿no? De repente se juntan en Mónaco Unas Ugalde y Darko, y de repente, con Unax. Y de repente me envían un mensaje. ¿Qué tal? La UPA, Fermín. Mira con quién estoy aquí, tío, preparándome para lo del lunes que viene. Black is Belza. Belza Power. Belza Power, brother. Yo me imaginaba que Unax ha visto la peli. Pero cuando me dice, pero tío, si yo soy prota, digo, ¿cómo? ¿Qué me estás diciendo, tío? Claro, y luego, claro, cuando lo veo y escucho la voz, digo, joder. Es que ricasco. Darko... Spasiba. Y eta zuen itzia, porque al final ella ha sido la sorguiña que ha conjurado todo este encuentro. Tú eres el ruso. Cherno y Escherno. Black is Belza. Cherno y Escherno. Esan ezu, musika tradizionala besterik ez dakigula dantzatzen. Xebero oso personai politxa da, oso
tipo xarmangarria, eta plazer bat izan da berriz eragotxa jartzea Xeberoi. Eta hori da laguntzar bat kalian topatzen dezunean 20 urte ikusi gabe eta ilusio egiten dizula, estimatzen dezu norbait ikustea, hoxe gertatu zen niri Xeberokin. Nik ere ezagutu nahi nuen Ainoa, ara bestea. Gure herriaren historia konta daiteke leku askotatik eta eraskotara, baina zoritxarrez, azken boladan fikzioan ari da nagusitzen ari da relato ia bakar bat, ofiziala, eta behar-beharrezkoa da beste ikuspegi batzuk, beste relato batzuk azaltzea, eta Ainoak ematen du beste ikuspegi bat, nire sentsibilitatetik gertuago dagona. Nik esperientzia hartatik gogoratzen ditut bi gauza bezala. Bat zan, Ferminekin eskuz esku egindako lana, eta bai ikusi nuela oso argi zuela berak lan egiterak orduan ze irizpide zitun, eta plazer handia da, era berean horren argi duen zuzendari batekin lan egin ahal izatea aktore bezala, ze bazegoen exigentzia maila bat, bazegoen hor erronka, ez? Eta izan zen oso interesgarria. Eta era berean, claro, pertsonaje honi begira da ikusita bere baloreak azkenean alde human hortatikan nork ez ditugu pasa momentu zaila gure bizitzan, ez? Eta nik bai sentitzen naiz oso identifikatuta bere ikuspegi horrekin azkenean bizitza da hundiena. Ze festa antolatu zena, jendeak zapi gorriak botatzen zituen airera. Marseille, uste dut, hiri magikoa da. Hopla! T'inquiète, Hamid. Félix, il nous a envoyé sa fille, Yasmine. Eta niretzat hori batzen, hango pertsonai bat antzestea. Dommage que l'heure de gloire de l'héroïne soit passée, les gens ils commencent à se caguer avec le sida. Gertatu da, baina kasik kasualitate meteorologiko bat bezala aipatzen da. Hori gertatu da, izan da garai bati lotua izan da, baina ez da gertatu. Denek hemen badakite gutxi gora bera nuntik eta nola etorri den. Eta horren ardura noski badela politikoa. Gizarte baten bortizkeriaren isla bat izan dela. Izan dira, hildako asko, istripu asko, jende asko horrenik gaixotasunekin horren ondorioz. Eta uste dut, hori aipatu behar dugu, baina ahalik eta gehien transmisio egiteko. Esta se le vamos a dedicar a Nacho Cicatriz, que tendría que estar aquí. Y a todos los demás también, que tendrían que estar aquí, no están. Hay algo ahí que va mal. Lana izan zen batez ere hizkuntza aholkularitza gisa, ez? Moldatu Marseillako azentua, Marseillan daukagu kriston azentu beresia, Frantzian ezaguna gara horregatik. Eta ez den oso bitxia, harrapatzeko azentu baten kutsua edo ezaugarriak, ez da inerrasa. Un politicien? Mais ils sont pas en pleine négociation de paix en Algérie, eux? Egin dugu hastapenean Yasminekin. Ferminen lagun bat Marseillako dena eta baita ere eskualduna. Eta berarekilan berriz hartu dugu testu guzia, gehituz Marseillan badituzten espresio batzuekin, bonhumeur, haumandone eta holako hitztipi batzuekin. Eta aski irringarria zen, gero ezen erretxa ingles akzentua egitea Marseillako akzentuarekin. Hori ezen gauza erretxena. Eta ez biziki, esperientzia biziki interesgarria. Yo conocí a Fermín Muguruza en Marsella, que nos vimos en el Festival de Cine. Él estaba presentando Black is Belsa y yo estaba de padrino del festival. Yo estaba por ahí. Obviamente yo conocía su música, su cine, su pensamiento político. Era una persona que la verdad que me hacía mucha ilusión conocer. Y los ratos que tuvimos ahí, pues nada, fue muy grato. Nos juntamos, charlamos y le dije que me encantaría trabajar con él. Y me tomó la palabra, espero que no sea para su desgracia. Y bueno, y nada, y así me enrolé en este proyecto. Un verre de vin, s'il vous plaît. De vin rouge, évidemment. Yo creo que Fermín también tenía muy clara la idea de qué quería del personaje. Yo creo que me quería un poco a mí, o esa parte cañí, así que yo tengo, castiza, que tengo yo, porque he visto que en cuanto se la he tirado, él era lo que le gustaba. En esta línea que te cuento, que me gusta mucho, que se ve también en el cine de Fermín, que es de respetar la diversidad
y la singularidad de la forma de hablar de cada uno, pues mi personaje, pues eso, tenía esa manera castiza y las partes que hablaban francés, hombre, que se entienda que está hablando en francés y no sabemos qué idioma. Y bueno, en ese sentido sí me he sentido muy cómodo. Mais le toit de tes soignons, Jean-Pierre, ¿eh? De lo nuestro nos ocupamos nosotros. Fermín me habló de este proyecto y me preguntó si quería participar. Y yo encantada, por la primera película me gustó muchísimo, me parece una película fantástica, muy bien hecha y muy bonita, disfruté mucho. Y luego ya me pasó el guión de esta segunda parte y me gustó mucho también y estoy encantada de poder participar. Hola, soy tu abogada. Me han dicho que alguien te colocó la droga. Hago de una abogada así luchadora y siento que estoy ahí haciendo un pequeño homenaje a mi padre, que también es abogado y también ha llevado una vida ahí bastante de defender ahí a un tipo de gente. Bonjour tout le monde. Ahmineren pertsonaia oso inspiragarria da, zenta emakume bojokalari bat da eta maitemindua da ere bai. Eta orduan proposatzen digu ez dakit beste modelo bat eta bai, maite dut Ahmineren egiteko modua eta horre bat izan da niretzat nire ahotsa ematea. Didn't you want to see the poppy fields? Here you are. El personaje al que le doy mi voz en el film se llama Yadi, es una mujer luchadora del Kurdistán a finales de los años 80, mujeres que luchan no solamente por su patria, por su pueblo, sino también por la igualdad de género y por una sociedad más equitativa, más igualitaria, en la que la mujer ocupe el rol, el lugar que se merece. They are exterminating us. More than 5,000 dead Kurds and over 10,000 injured. Amaiaren pertsonaiari ahotsa jartzea oso berezi izan da niretzat, ze oso gaztetan ezagutu nuen Amaia, 16 urte nitula edo, eta niretzat musikan erreferente bat, zenbat zekin nola jazten zein indarra zeuken, eta oso berezia izan da. Eginekoak zarete, ez da? Etorri, 20 minutu dauzkazue. La part on fico jo la meva veu és al camp de refugiats de Sabra i Shatila, que és molt important pels palestins perquè va ser una massacre que nosaltres commemorem tristment cada any als palestins i que jo fico la meva veu a una part on sigui al campament de Sabra i Shatila significa molt. A més, amb poesia que expressa una mica tot el que els palestins encara sentim dia a dia i el que va passar fa molts anys, que encara està passant. صباح الخير يا مخيم صبرا وشتيلة. Egia da Blackies beltzan lehenengoan parte hartu nuela. Pero qué puta mierda es esto? Baina kasu hontan, Blackies beltza Ainoa, bi hontan, hasieratik egon nintzen, beste hainbat aktorekin batera lanean, eta hori ere badia desberdina zen, personai askoz gehiago jokatzen genituen, eta egiten genituen ahots desberdin asko, hizkuntzak baita ere nahastuz, ez bakarrik euskara, erdera ere bazegoen, ingelesa, frantsesa. Juanikiki. Juanikiki, lo digo todo mejor, vale. Juanikiki. Guretzako Fermin beti izan da hori, nortasuna, marka eta indarra egia esan. Eta uste dut Blackies beltza batean eta hontan ere, Ainoan ere, hori oso presente dagoela. Tokatu zaiden pertsonaia, motza bezain intensoa izan da niretzako, ze asko maite dudan pertsonaia bat bihurtu da, ez? Salutregi da, garai batean egineko zuzendari izandakoa. Lortu dizut itzultzaile bat Kabulen. Eta pertsonaia oso esanguratsua. Guretzat ez, egin itxi zutenean adibidez, gu oso gaztetxoak ginen, baina benetan markatu gintuen garai bat eta gertaera bat izan zen, ez, eginen itxiera. Entzuten alduzu!
Entzuten alduzu izkanbila! Josune! Aurreko Blakiz Beltza nahi nuen Laurent, Quebecarra, beraz, Front de Libération du Quebec, uste dut, kide bat. Eta nolaz bait garaian, zagit, 2000 urtean edo egon ginen biran Quebec aldean, eta hor lagunak ezagutu genituen, eta batez ere, gerrilla izeneko talde bat, nahiko gainero eta oso politizatua. Ustez, FLQ-ren oso hurbil, nolaz bait, beren ideologiarekin, eta hor pixkat laguntasun pixkat lotu genuen, eta gero nire neskalagunaren pixkat gaizkierako edo pasatu nuen aste bat Quebecerraz hitz egiten. Ah, boy! Tout un accent ici de la France? Eta soportazine izan zen, esan zera, espero dut azkar grabatuko duzula, ezin dut gehiago. Eta Blakiz Beltza birentzat kontaktatu nuen Marseilla ondoan bizi den lagun bat, gauza berdina egiteko, eta hasi nintzen metodo berdina egun osoan Marseilleraz hitz egiten, eta bat oso gaizki ateratzen zait, eta bi nire lehen eskalaguna ezon zuen, akabo, ez dut berriz biziko gauza berdina. Beraz hor gelditu zen eta erabaki genuen ez egitea Marseillez azenturik, baizik eta frantsesa ateratzen zaidana. Non. On a demandé à la rédaction du Figaro, ils n'ont personne de ce nom-là. Gu ohituta gaude bikoiztaileen artean lana egiten, baina egia da aktoreekin egin dugula lana oraingoan, bikoiztaile moduan ezberdina da eta gero egia da errestasun handiagoa daukatela interpretatzeko garaian edo ni zuzentzen balin banabil badakit zer behar duten ogertutasun gehiago daukagu jakiteko ze nota eman behaiek eman alizateko behar duguna momentu horretan pelikula aurrera ateratzeko. Sarri, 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 sarri. Sarri, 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 sarri. Sarri, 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 bibatu. Ez, hemen beltza jarriko nago. Ikatzaren modukoa. Oso aberazgarria izan da Blakiz Beltza bin prozesuan egotia hasieratik bukaerara olako arkua konpletatzea ederra izan da, referentzizko ahots horiek jarri eta gero bapatian gaur etorri eta ikustia ze sortu da hortik eta ja bizitza badakela personai horiek, oso politia izan da. Mendi zelaiak, fabrikak ere, eta horretan afixan. Eta horretan afixan. Gure forboia, ekin gabean. Biadosi zegatua, txeki. Niretzako negu gorriak eta beraiek denak niretzako oso garrantzitsuak izan dira nire bizitzan, nire bezaroan, musikalki, sozialki, kulturalki, arlo guztietan nire bizitzako taldea izan da. Lehenengo kortatu eta gero negu. Gogoratzen dut eguna eta deia oso ondo, nik uste bizitzan, gogoratuko dituan momentuetako bat izango dela hau. Eta etxean egon da Ferminen deia, eta kontatu zidan movida guztia, eta ni guztiz unkituta. Jode, Inigoren ahotsa jartzea, nik uste nire karreran zehar, momentu unkigarrienetariko bat gehienaz bada, zalantzarik gabe hau izan zela. Inigoren ahotsa jartzea, Ferminekin ondoan, eta garrantzi handia zeukan momentu bat, eta bestalde, ni nire ahotsarekin egin behar nuen lan baita ere, eta etzan imitazioa, bezik eta nigandik, Inigoren ahotsa jarri ahal nuen bezala, baina batez ere maitasun eta modio handiarekin egia esan, eta baita ere deia bezala, gogoratuko duana segurazki bizitza guztian. Ez dago irautzarik, kanturik gabe. Beno, Fermin, esan dizut ahotsekin gozatzen dudala gehien, baina zuk ni ezagutzen nauzu. Eta badakizu musikak txoratzen dauela. Lehenengo filmeko musika aparta izan zen. Eta oraingoan? Aurreko filmean, 60. hamarkadako musika baldin bageneukan, oraingo hontan 80. Euskal Herrikoa, nola ez, kortatu, gainera azkengu dantza kontzertuaz gozatuko dute gure protagonistek. Azkengu dantza!
Kantu asko eginda daudenak hartu dituzue, baina beste batzuk espreski grabatu dituzue filmerako. Kubako Brenda Navarrete edo Broken Brothers Brass Band. Tuve la suerte de conocer de manera indirecta a Muguruza y me dice, ¿tú quieres ser cómplice de una locura? Pues necesito tu voz y tus tambores en una serie, en una película que voy a hacer. Y yo, que también tengo mi pizca de locura, dije, ok, vamos para allá. Barasuayo, Omonia la guana mamaqueña irawo. Y llega Muguruza a La Habana y presentan esta película, me acuerdo que fue en el cine Acapulco, en La Habana, que estaba así, Perugorría y todo el gremio de realizadores, actrices, actores, ¿no? Y de momento yo me vi allí, junto a un vasco, artistazo como Muguruza, en la presentación de su película. ¿Quieres que te diga? Yo creo que no tengo palabras de tanta emoción. Fíjate que voy hablando y me voy moviendo. Estoy súper agradecida. Nos conocimos hace muchos años en los campamentos saharaui, allá en el desierto, en un festival que se creó y él iba como músico con una banda de rock and roll en medio del desierto y de ahí hicimos amigos, pero yo sé que es una persona que tiene como vasco, como buen vasco, un gran amor por Cuba. Creo que Blackies Belsa ha cogido unos niveles y unas expansiones, así que mundialmente la gente sabe que existe, que hay una complicidad y hay un internacionalismo alrededor de Blackies Belsa. 1 y el 2, ya tú sabes, disparado está, se dispara. Yema ya homolote, un batete yo, el yo la de, homolote, homotitio, el yo la de. Oluba chiquini, oluba, oluba chiquini, oluba, oluba tologu, era pipo mole yañao, a la mutanse chiquini, a la mutanse, maya chiquini, a la mutanse, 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 maya chiquini, a la mutanse, a la mutanse. Bigarren filma honetan, banda sonoran parte hartzeko orea izan dugu, hain zuzen ere Nicaragua sandinistaren kantuaren bersio bat gure modura edo, Brokenen modura emana. Orduan, grabazio egun hori horrela izan zen egun osoko besta bat, ez? Bizitzaren ospakizun bat, ez? New Orleansen ere askotan esaten den bezala, eta Ferminek esan zuen bezala, bizirik gala ospatzen, behin ere. Per aquesta pel·lícula, doncs, hi ha alguns passatges com d'insomnio, així, doncs, que estan recordant coses anteriors. Ell volia tindre algun guinyo de dub, no? Amb algun efecte, i m'ha encarregat i hem estat buscant i encara estem treballant amb això de fer com algun efecte dub. Mundu berri baterako bizitza sortzen. Eta horretaz aparte daukagu jatorrizko musika sortu duena, Mursego. Bera musikari aparta izateaz gain laguna handia daukagu, ni genio bat dela, esango nuke, benetan. Eta gainera badago beste zerbait ere oso berezia, ez? Niretzat, eta da, justu eskenatoki honetan, Kabigorriko eskenatoki honetan, Museoron kontzertua egon zen Mosko Jaietan 2019an, eta hori izan zela Inigo eta biok ikusi genuen, elkarrekin ikusi genuen azkeneko kontzertua. Estundiduak irakatxite, Salamankara bialdu, jala,
Nik uste dut dela pelikula bat oso musikala, musika garrantzia handia du, ez? Badituelako kantu originalak, eta hor moduren baten Ainoak egiten duen bidai horretan, soinuak egiten du bidai horren mapa bat bezala, ez? Ze Ainoa doan herrialde bakoitzeko, hor dago kantu bat, eta pixka bat reflejatzen du unean eta momentuko musika. Niretako oso esanguratsua da ez, nola momenturen baten Ferminek musikaz ari ginenean eta prozesuan ari ginenean esaten zidanean, ez, ta-ta-ta-txantxun pan horretan, ero tunpatun horretan, eta nik segituan harrapatzen nion zertaz ari zen, ez, ero kantuaren ze arreglotaz ari zen. Hor zegoen halako konexio bat, suposatzen dut, biak eta biak musikaria garelako. Ferminek referentzia bidaltzen zestanean, niri gustatzen jata, interesatzen jatan bastante, ezela inbeste, adibidez, gogoratzen ez, estena konkretu baterako, bidaldu zidan John Coltrane'en pieza bat. Eta ezena inbeste musikalki pieza horrek zadirazten zuen, baizik eta de repente esaten dit, joan zaitez, 2 minutuko akorde horretara, Coltraneek saxofoiakin jotzen duen akorde horretara, eta nik bilatzen dudana, nik bilatzen dudana da akorde horrek sortzen duen sentsazio hori. Eta hori ere oso polita, ez? Beirut mabet mut. Zaila da laburbiltzea, azken 40 urteotan Ferminekin konpartitu izan dituan abenturak eta lanak, baina kortaturen garaitik, edo Bertso Jauti disko denda, edo Nego Gorria taldea, eta beste hainbat eta hainbat jira eta kontzertuak, eta izan gara bazkideak, izan gara lankideak, eta lagun mina gara. Eta Blakiz Beltzaren proiektuaren inguruan, nire lana errezena izan da. Azken finean ondoan dauka Kristonlan taldea, nire izan da pizkat koordinatzea, estudioko egutegia, eta hainbat jenderen lana. Estamos en el Car Studio. Esta es la nave nodriza, digamos, del proyecto por la parte de sonido. Vino Fermín aquí hace casi 3 años para que grabáramos las primeras voces de la película. Con eso comenzaron a montar todo el storyboard, la duración de la película y todo lo demás. Desde entonces hemos ido grabando las voces de los actores que al final se quedan en la peli. También hemos grabado la música con Maite Mursego. Luego estamos trabajando con Aritz Lete para hacer los foleys. Y una vez que terminemos la mezcla, se la mandaremos a Santi Salvador para que haga la versión de 5.1. Nere eginkizuna izan da nolabait hor ikusten diren edo bertan dauden pertsonaiei bizitasuna ematea soinuarekin. Hemen Noiso Estudioan egin dizkiegu pausoak, egin dizkiegu arropak, horrelako gauzak. Eta gero, irudia ikusten den beste edozer gauza ere, hori lantzen izan naiz, giroak edo trumoiak, edo kolpeak, edo horrelako gauzak. Hori lantzen izan naiz, eta soinu horrekin edo soinu efektu eta foleiekin horrelako nortasun bat ematen zaio filmari. Blakiz Beltzaren estiloa nik esaten moduan da zutik ikusteko pelikula bat dela. Ikusi dezakezu zinema baten, baina agian ere musika festival baten ere ikus entzun dezakezu. Oso musikala da eta kriston indarra dauka. Horregaitik askotan eserlekutik altzatzeko eta agian dantzatzeko ematen dizun aukera. Eta filma egiterako orduan oso deigarria iruditu zait, ekoizle elkartuak deitzen dena. Alegia, talde batzuk prest daude laguntzeko, kontsideratzen dutelako kontatu nahi duzun hori kontatu egin behar dela. Nire lana izan da beti arlo ekonomikoan, azpiegiturak
eta industria kulturala sortu, indartu, beti ere euskararen garaipena bermatzeko. Zure aitak oparitu zidan. Euskaraz abestea debekatuta zegoen garaian. Eta Fermin eta biok, proiektu berrian aurrian, askar arkitzen dugu bat egitea noiz eta nola. Baina ez modu individual edo modu puntual batian. Modu estrategiko batian, euskal kulturari erantzun ahalik eta zabalena emateko. Testurarekin azkin da, garaionak helduko dira daztu nahi dudena. Amets bat hildutela. Boga Garagardo kooperatiba, orain dela 8 urte sortu genuen arren, proiektua hasia landatu genuen hori baino lehen. Orain dela 11 urte, Kukutza gaztetxean. Orduan, bestelako proiektu bazen, gehiago aisialdi eta kontsumo alternatibo eredu bezala eta gaztetxentzako egiten genuen Garagardoa. Baina handik urte batzuetara, proiektu potenteago bat egitea okurritu zitzaigun, berriro bildu ginen eta kooperatiba sortu genuen. Vaig conèixer el projecte de Fermín a través del seu còmic, que ens va arribar a la llibreria, i també perquè tenim una persona coneguda de les dues parts, Natàlia de Ancos, que ens va ficar en contacte i ens va parlar del projecte per a la productora i ens va encantar. I arrel d'això i de conèixer-los tant a Fermín com a Ione, la seva manera d'enfocar el món i la producció audiovisual és molt semblant a la nostra i tenim molts punts en comú. I encara que finalment no ha sigut possible participar en aquest grau de coproducció, sí que hem participat a un altre nivell i estem col·laborant en el que podem. Gu beti izan gara Ferminen jarraitzaileak eta aitorrena gertatu ostean, Ferminek eskaini zion abesti bat, izugarri ukitu gintuen, eta hortik aurrera izan dugu lotura estu bat, lagun minak bezala. Eta Madrilen fasiste, Aitor Zabaleta, Euskalduna denak agorron, nire txekatetik Eta, lehenko Black is Beltza proiektua, Ione eta Ferminek komentatu ziguten nola aizian gauza batzuk pelikula prestatzen, eta, zitzaigun oso interesgarria, eta guretzako ere oso aberasgarria, eta, gure tanta ere saiatu geha hor usten, ez? Entzun dut gora herria, ez dela kantu berria, urrutitik etorria eta Fermin hortxe jarria, izan da izugarria, tarta hori ekarria, hartu dezu kutxilloa, gazta eta membrilloa, dezu brilloa, eta bengata dale zuzu egin kale zuzera beltzen zale, eta pozi zaude denak Ferminen alde. Katakrak ireki baino hilabete batzu lehenago guk Ferminekin hitz egin genuen. Eta aurreneko alde izan zela gainera Euskal Herria zuzenean jaialdian. Eta kontatu genion, hemen gertatuko zen eta bar. Eta ordutik berantzat izan da Iruñerrian duen tokietako bat, ez? Zer nahitara datorrela, antolatzen ditu hemen bazkariak. Guretzako ere da, Fermin eta Ione dira enbaixadore batzuk, ez? Beraiei esker, hemendikan pasada zer egin nik, Albert Pla, Raúl Refri, Zetangana edo Rosalía, ez? Black is Beltza! Black is Beltza! Black is Beltza! Kulturproiektuak eta kulturak orokorki euskaldunak gure artean lotzen gaituzte. Baliabide polita da horretarako, denak lotzeko, batez ere gaur egun administrazioaren artean moztuak girelako, eta moztura hori gero eta nabarmenagoa delako, eta kulturarekin naturalki denak lotzen gira, denak hori partikatzen dugulako, hizkuntza partikatzen dugulako ere, eta kulturproiektuak erreskiago egiten dira ere. How do you say black in bash? Yeah, yeah, yeah! Roll us up and down, black and sky.
like black and basque. Filma ekoiztu eta paraleloan, aurreko filmarekin bezala, beste zenbait proposamen kaleratuko dituzue. Bai, deitzen zaiona transmedia proiektua da, Black is Beltza. Aurreko pelikularekin imaginazazu, hasi ginela komikiarekin, gero erakusketa horien ekitaldi paraleloak, gero film horren dokumentala, zuk prestatu zenuna, eta horrengo pelikularekin ere horrela gabiltza. Paraleloan gauza pilo bat egiten. Soinu banda hitz egin dugu lehen, eta horren soinu bandarekin orain kaleratuko dugu vinilo bikoitza, 2 LP. Eta horretarako, Felix, Mr. ZE, bera ari da diseinu bereziak egiten. Beraz, ere, plataforma narratibo bakoitza badu bere nolakautasuna. Eta aldi beran ere bai, komikia. Beraz, komikia marrazten ari dena Susana Martin da. Eta, honi gehitu behar diogu, baditugula beti hor frankotiratzaile batzu ekintza bereziak prestatzen. Nueva Yorken nola bizitzen, bai pasatu nitzela Broadway eta 26 karrikaren kantoiatik, abestik esaten duen bezala ez, hor kontatzen den historie, eta justo etorri zitzaian hor eskua hartze bat ikia, ez? Azkenen, bai Fermin Muguruzai omenaldi bat iten diot, eta Mikel Laboai bai, eta azkenen hola sortu zen, ez? Eta gero Donostiko zinemaldin, Kursalen zinemaldin estreinaldia izan zen, eta bertan hiriko hainbat toki ezberdinetan pelikulan azaltzen dien pertsonaia ezberdinen erretratu bat jarri nuen, ez? Orduan, testuinguruekin jolastu ze bai, hoi okurritu zitzaian. Eta bigarrengo filmakin pixka berdine pasatuko da, hiriko hainbat tokitan filman ateatzen dien pertsonaia batzu jarriko ditut, baina hoi azken momentu arte ez dugu jakingo eta sorpresa bezala geldituko da. Fermin, lortu dugu berriro ere. Hau da, sorkuntza eta bizitzaren ospakizuna. Eta orain denok zinemara, Bai hori zen, orain denok zinemara oso garrantzitsua delako, pelikula hau babestea zinemetan, eta ez ahaztea ere, ideia zabaltzen jarraitu behar. Espera que se aniquile, desde que de ver, que de posarme desfile, se acumule rencor a mi materia.